bagertuz direla Google, Wikipedia eta Facebook. Eta bertzatuko zuen, que demonte zan bertzen zutai. Bagaitu. Google. Googleak. Dana topatzen dugu Google. Edo zaiatzen gara topatzen. Wikipedia hauten 10 urte bete ditu. Eta orain ja ez gara joaten ez enkartara ez britanikara, ja zuzenean Wikipediara. Eta, a ber, mesedez, Facebook erabiltzaileak gela honetan? Vale. Zeo zer topatu nahi duzunean, zer egiten duzuen normalean? Facebooken galdetu lagunari, ez? Ez? Bueno, ba, Google nahiko kezkatuta dago Facebookekin. Zer jendea lehen webean zaritzen egiten zuen lehenko gauza bazen hori Google igiri eta galdetu. Horrez, zuek ordenagailoa pizten duzunean nola pizten duzuen. Me apostaría el cuello que por el Facebook. Bai edo ez? Edo 20, faltako. Facebook edo 20. Eta gero ja hortik, zauzen konkretu, gari izan ezkero, igual Google-era edo Wikipedia-era. Baina lehena da, el punto de acceso horrein da Facebook. Edo 20. Nire zementzik entzat 20. Soy ya aminonekin. Bai edo ez? Bueno. O sea que Facebook es para mayores. Sí. Baker Bakarri. La ayuntako zerua que frase un poco hortera. Zan edo, Baker Bakarri hori. Cloud computing oinarritutako zerbitzuan eutsiko dietela, bai liburutegiak, bai egunkariak, bai telebistak, bai irratiak. Vale? Odeian ez pagaude ez gaude. Hori da ondorioa. Bueno, hau da liburutegia, eta liburutegiaren ondoan badekogu eskei potolo bat, eta ezan badukagu. Erabiltzailea, zer gertatu da erabiltzailearekin? Zuek uste duzue, larogeita marrean zijoan tipoa eta 2011an doana berdina dela? Adina gain asuntoak eduta, baina berdina da, gauza bere eskatzen du. Zer espero du erabiltzaileak? Zer eskatzen dio liburutegiari? Eta guk, zer ematen dio? Zein da bezeroa gure erabiltzaileak daukan espektatiba? Espektatiba horiek betetzen ditugu. Badugu zer desberdin eskaintzeko? Badakizu zer diren galderagoen? Hau da jarrera, utxak. Niri berdin horretzen digante, hausnarketa hau egin bari. Baina, argi daukat, hausnarketa hau egin ezpadot, jai daukada da. Bale? Nik ez zer espero duen, baina argi daukat, 96an, 0,7 interneten zebilela. 96an, ez 96an. 96an, 0,7. Pizkanaka, bitu, 2,3, lau, 2002an, 1,25, ez zen asko. Badakizu zer esaten digun aurten telefonikak egindako txostenak? Badakizu telefonikak urtera hartzen duela Espainia Sozial de la Información txosten bat, ez? Badakizu zer esaten digun? Esaten digu 1,62 internauta dela. Gela honetan egin eguna. Euneko 84 urtetik baino hori, gazten zera. 80 urte baino gutxeago dutenek, iaia euneko eguna zarean dago. Guk alinealdetik, zuek zarete, horien artean, natibos digitales, eta geu, horreko lerroan diago entezuta, gara inmigrantes digitales.
Hau da, hemen igertzen. Vale? Guk gainera zaharrak eta gainera ikasiko dugu. Eta hauek gazteago eta bat egiten. Eta importantena, 54 uste du internet beharrezkoa dela bizitzeko. Eta hemen ez da 54. Gela honetan bada 100. Pentsatu haber nola antolatzen dituzuen oporrak. Nola antolatzen duzuen zure aisialdia. Eta segurazki sarea erabiliko duzue, internet erabiliko duzue. Bueno, fijaros, Adi, 96 uste du internet badukala zer ikusirik hezkuntzarekin. Horrek izan nahi du. Internet barik ez dagoela hezkuntzari. Argi dago, internet barik ez dagoela kazetaritzari. Argi dago, internet barik ez dagoela hezkuntzari. Orain Japonen gertatzen ari dena, al momento. Dakio. Badakizu zein izan zen lehen aldiz tuiteatutako krisialdia. Horretzen duzu la revolución verde dira. Horren dela 2 urte. Hori izan zen lehenengo krisialdea. Igamenan eta ja izan zela Twitterren eklosiñoa Txilen gertatu zena. Horren dela urte bat. Terremotoa. Horretzen duzuen, terremotoa da tsunamia. Twitterri esker Txiletarrek gobernuak eskaintzen ezken informazioa eskuratu zuten. Gobernuak baino lehenago jendeak bazikien zarretatzen ari zen. Zergatik, internet zartan zagolako. Ni kazetaria izango bani, denberatuko duke Twitter, Facebook, Twenty, zarea. Eta jabera baitor bat ukiko duke jakiteko segin berko dugu. Vale, non dago informazioa? Goian liburutegian Karmenek esan digun moduan, edo zarean. Nik argi daukar. Nik informazioa topatzeko edo aldire liburutegira. Nik liburutegira noa horren tribiaterako, baina informazioa zarean dago. Irakurketan noza? Novela Cordiño paperean. Editorialek kontratan egitelako da. Baina literatur gris hori zuek erabiltzen dituzuen literatur gris hori non dago. Zarean. Vale? Eta non dago elozio. Aizia non dago. Zarean, bai? Nire maguz urteko zeneak, futbolan joateko eta entrenamentuak jakitzen zer, ez du deitzen dagoenei. Telefonoa edo erabiltzen deitzeko. Zertarako erabiltzen du telefonoa? Smartphone da, da? iPhone bat. Zertarako erabiltzen du? Twenty begiratzeko abertzorutan, geratu dire ezakit, zer egiteko. Vale? Zuek non irakurtzen duzu epentzan? Paper erosten duzuen? Zarean, irakurtzen duzuen? Bai? Ordenagailuan, edo portatilan, ipad, edo... Vale? Zer gertatzen zaigu guri? Erabiltzaile galduaren bila gozela. Zer gertatuko zaizue zuei? Erabiltzaile galduaren bila egongo zaretela gutxi barru. Bai edo ez? Bai edo ez? El correo badabil erabiltzaile galduaren bila. ABC badabil erabiltzaile galduaren bila. Lazer badabil erabiltzaile galduaren bila. RTV badabil erabiltzaile galduaren bila. Suposatzen dut, zuek be hortik ibitu. Bai? Bueno. Zer egiten dugu erabiltzaile hori berreskuratzeko? Bueno, guaratzen duzu hasieran esan dudala liburutegia zaindaria zela, orain ez da liburutegia zaindaria, orain bada liburutegia erabiltzailearen gana hurbiltzen zaitzen dena. Eta laguntzen daukagu, que si entzat el teléfono de Twitter de Twenty, vale? Zer gertatzen da orain egunkariekin? Zer dute gana? Zarean. Zuk irakurtzen duzu berri bat, eta azpian zer dago. Badago. Twitter ikurra. Delicious ikurra. RSS ikurra. Bai edo ez Facebook ikurra. Me gusta o no me gusta. Bai edo? Bau da liburuteriak egin duena de bai. Si el usuario no viene, yo voy al usuario. ¿Vale? Bueno.
zein nire maila lanean hasi nintzenean. Hau zein neukan teknologia punta-puntakoa. El teléfono, la máquina de escribir con memoria. Eta hau zen, liburutegiaren hori mailegua egiteko zera, fitxa gordina eta horia, hori zuek ikustu. Eta katalogoa bat zegoen, hori, zapata ikusten. Gauzak ez dira asko aldatu. Katalogoa hor dago, idaz makina aldatu dugu eta PC bat jarri dugu, baina eskentzinen gauza bere egiteko, baina hori behitu. Jarrera erabili behar dugu. Baikorra edo eskorra, berdin zen. Jarrera eskorra erabiltzen bat imadot, ukiko dut ondino, pasade mendeko liburutegi bat. Eta jarrera baikorra bat imadot, eta ukiko dut aurtengo zera liburutegia. Gero, hasi gara hitz egiten community manager, niri hitzago ez egin gustatu, baina bueno, zut duzuen kontzeptua ez da, community manager, bai, zut duzuen? Vale. Eta curators, bitartekariak, zuriak, jendeak zer eskaintzen du horrein. Zer eskaintzen du? Liburutegira jatzen duen jendeak zer eskaintzen du liburu zeinari. Ez dio eskaintzen liburu bat. Eskaintzen dio, nik hau behar dut, eta ez dakitara nola topatu. Eta liburu zeinak zer egin behar du. Zuria, erabiltzailean ez beharra, eta informazioaren artean. Beti egiten duguna, baina lehen ez pasa eraduliz egiten denuen, eta hori egin behar dugu eraduliz Google, Wikipedia, Facebook, 20, ¿vale? Bueno, zer hor ikusten dugu? Bueno, gizartearen evoluzioa interneten, urtezun aldatzen dena, informazio ekologia berria, ez da gauza bera espazan zegona edo Wikipedia dagoena, azteko Wikipedia guztien artean egiten dugula eta espaza ez. Eta gero, liburutegi estruktura berri. Gizartearen evoluzioa dela eta, claro, 2006an jendeak uste zuen internet ez zela beharrezkoa bizitzeko, eta 2010an behar beharrezkoa dela lau urteren buruan behitu nola aldatu den asuntoa. Horrein dana egiteko behar dugu. Nik gaur egun baldin badu liburutegira eta konexioa jantzita baldin badago ez daukatzen duzu. Ez dut zer. Bueno, internatua gehiago, sare sozialen presentzia, Facebook. Eta, behitu, dato interesgarri bat, igual ez zuen, guretzat bai. 95 urte baino gehiago, baina txauragoa, horren hasi direla sartzen internet. Horain, badakizu zerrekin, iPad asistitzen dago. Eta badakizu zerren iPad bat. iPad barra la sencillez al acceso a la información. Nik ez dut informatika jakin behar, nik badakit. Hau pizten dudala, agertzen zizkidala ikono batzu, eta ilobaren argazkiak ikusten ditu dala, klak. Zene alaben mesuak irakutzen ditu dala, klak. Egunkaria irakutzen ditu dala, klak. Eta horre zer egiten du, ja nagusiak, animatzen ari direla, badute dirua, zuek ez aukazu dirurik, baina horiek bai. Eta bosta solar dintzea, posteo, ziriun, zazpireun, 1.000 euro. Eta bankuilu, banko. Eta esaten dute teknologia horre prensa digital gehiago. Informazio ekologia berria, hori zer esan dugu, sarbideak desberdinak direla. Jendea ja informazioa topatzeko ez doa liburutzen dira. Are gehiago, jendeak berriak irakurtzeko ez doa liburutzen dira. Non irakurtzen?